gaur batiz umean ditxoak egin zuen. Bide honetan arratza izan zen, oinarri izan zen. Eta gaude. Orduan, gure ikuspuntutio, gaur ezin egun hau pasatzen utzi, zuri umean ditxume bat egin. Nahi zuen. Benetan eskarrik asko, eta egia esan da, hau ginitzen manu agian bere horran bende hongo eskertzeko da bat guztiz eta nahiz eta persona bat jarri hemen hor zaudeten guzio egon ez bazineten emanako bultzadak eta launtza emanez, hau ez da, posibilitzen. Orduan, ni eskertua esertuzi naiz, zure esertutzu eta baita ere nepartetik esertuak, eta horrelako aukera bizirik mantendu duen guztiei ere animoak sorte hon eta eutxi hori. Bueno, hala, pasada. Rato txarrena pasada. Ekitaldiarekin jarraituz,